Eusko ikaskuntza, asmoz ta jakitez. Euskara, Jorge Oteizaren 80 amamek ahoz aho gorra diguten altxorra. Mendez mende euskaldunek zaindu eta babestu duten ondarerik preziatuena. Sarritan ekaetxe beltze zinguratua izan den arren, distiratsu aurre egiteko gai izan den superheroia. Koldo Mitxelenak adierazi zuen, euskararen misterioa ez da jatorria, iraupena baizik. Egin kontu, 5.700 kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez, aurrea bidea, elkarjan horretan oinarritu da mendetan ziar. 11 adibide ditugu Euskal Herrian, 11 ekimen gure hizkuntzari auspoa ematen diotenak. Horien artean, aurtengoan Euskal Herrian antolatuko den ekimena nabarmenduko dugu, Euskaraldia. 11 egun euskaraz izango du leloa. Egun horietan, herritarrak ahobizi eta belarri prest bihurtuko dira. Ahobizi ulertzen duten guztiei euskaraz hitz egiten dieten lagunak dira. Baita ez ezagunei ere lehen hitza gutxienez euskaraz egiten dietenak. Belarri prest berriz gutxienez euskara ulertzen duten kidea dira. Gainontzekoei euskaraz aritzeko gonbita luzatzen dietenak. Euskara, euskara, jalgia di plazara. Euskara, euskara, jalgia di plazara. Ipar Euskal Herrian ere buru belarri ari dira euskal hizkuntzaren aktibazioarekin lanean. Xanaire Zehaskako hizkuntza proiektuaren koordinatzailea da, eta urteak daramatza euskal hizkuntzaren aktibazioarekin lanean. Hau bizi belarri prest olako dinamika batek, jadanik baduela gauza baikor bat, eta da jende heldua ezartzea lanean, halako aktivismo simple batean, eta behingoan ez ditugula gure asmo eta esperantza guztiak aur eta gazteengan emaiten. Eta hori nik uste badela gauza biziki importanta, bai orainari begira eta geroari begira ere bai. Ados dago Paula Casares, gizarte erabilera hizkuntza baten bizitasunerako termometroa dela deritzo. Gizarteak horretan duela erronka nagusia. Euskara behar da eguneroko bizitzarako erabilgarri, tresna egokia eta bertzez eta hortaz nolabait eguneroko erabileran egon behar du biziko bada. Euskaldun erkidegoa edo komunitatea osatzen duten hiztunek hizkuntza bat baino gehiago dakite. Beraz, autu bat dago atzean eta autu hori gertatuko da baldin eta adierazpide den tresna hori baliagarria baldin bazait dudan behar komunikatibo horretarako. Orain, une honetan, 80. amamak lekukoa eman nahi dio 80. Hala, testuinguru honetan, Eusko ikaskuntzak gogoeta bat abiarazi du euskal hizkuntzaren etorkizunaz. Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen du izena, E5 hain zuzen ere. Eusko ikaskuntzak udazkenean ospatuko duen mendeurreneko kongresuaren baitan kokatzen da proiektua. Helburu nagusia du datozen hamarkadetarako euskalgintzaren aro berria konfiguratzen laguntzea. Euskararen alde orain arte egindako lan eskergari jarraipen emanez, ekintzailetza suspertuz eta euskaldunen komunitatea trinkotuz. Iñaki Marko da proiektuko zuzendaria. Bueno, E5 proiektuarekin enfoke berri bat planteatu nahi izan dugu. Ez gara zentratuko euskararen egoeraren analisian, baizik eta euskaraz garatu nahi duen komunitateak aurrera egiteko dituen kapital eta kapital horren barruan aktiboen analisian. Euskalgintzan garai berri bati ateak zabaltzekotan dago. Hau da, ziklo bat amaitu eta beste berri bat hastekotan dago. Eusko ikaskuntzaren aburuz, diziplina ezberdinen arteko elkarlana funtseskoa da hizkuntzen bizi berritzean. Horrenbestez, orain arte euskararen alde egindako lan eskergari jarraipen emanez, ekintzailetza berbiztea eta euskal komunitatea trinkotzean du helburu. Testuinguru horretan jaio da E5 proiektua.
11 enronkei aurre egiteko prest. Erronka nagusiak dira euskalgintzak dituen kapitalen mapeo lantzea, hortik aurrera etorkizuneko eszenarioen eta eszenarioen konstelazioa irudikatzea, eta gaurko kapitalen mapetik etorkizuneko kapitalen eszenario horretara hurbiltzeko bide eta eraikuntza arkitektura estrategikoa osatzea, diseinatzea. Herritik eta herriarentzat sortu den proiektua da. Hau da, Eusko Ikaskuntzak gogoetarako foro bat zabaldu du, eta gaiarekin kezka duen edonork parte har dezake. Lantaldea euskalgintzatik datozen hainbat eragile aktibo, ezagutza eta arlo desberdinetatik datozenekin osatuta dago. Talde honek, talde eragilea deitzen duguna, darama proiektu osoaren zuzendaritza eta lidergoa, eta horrekin batera daukagu mintegietan antolatuta, eta mintegi horietan parte hartzen ari da hainbat eta hainbat pertsona esanguratsu. Udazkeneko kongresu bat dute jemuga, baina Iñaki Markok azaldu bezala, hemendik eta urte amaiera bitartean lehen fruituak biltzen hasiko dira. Mintegi eta saio horietan parte hartzen ari diren lagun guztien artean, marko interpretatibo berri bat osatuko dute, begirada berri bat emanez hizkuntzari, elkartasunetik eraikia eta guztion esfortzuak oinarrian izanik. Kongresuan, 2 urte hauetan egindako lana aztertzeaz gain, lortutako emaitzak aurkeztuko dira, eta emaitza hauek etorkizuneko eszenarioak eskuratzeko emaitza propositiboak izango dira. Proiektuak diseinu irekia du, emergentea ditu dezakeguna, eta mintegiz mintegi egiten ari den lan hortatik sortzen, eratzen eta nolabait eraikitzen ari da diskurso oso bat, gero eta indar eta esan ezagun gorputz gehiago hartzen ari dena. 1918an Eusko Ikaskuntza sortu zenean, argi izan zuen bere erronketako bat euskaraz zaindu eta sustatzea izango zela. Orain, hasierako xedeari eutsiz, euskararen etorkizuneko eszenarioak eraikitzen ari da, 2040an euskaldunon hizkuntza inoiz baino osasuntsuago egon dadin. Eusko Ikaskuntza, asmoz eta jakitez.